denen mesederako izan dadila sinatu berriak. Eta Luis eta Piriren alde eskatuko dugu bereziki, eta hien famili osoaren alde. Jakoikoak oain arteko maitasun
Iguzu jauna, doai hauek bihotz zabanez eskaintzean, zerbitzari gehituen sakramentu honek garbi gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik guk ere aiero eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Afalondoan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio botatik, hau nire odoraren kamizetata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nire odinari.
eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, adarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaturik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, Luis eta Pili gaurkoan bere urrezko eztaiak ospatzen ari diren honetan. Gogoan izan jauna ere, bizteko itxaropenean joan dira gure senideak. Bereziki, gaur urtebete ziren Jose Antonio Perurena Almandoz eta Zeferino Apezetxea. Baita ere, Gainegi eta Ikagorroko hildakoak, Maria Jesus Narparte, Agustin Goizueta, Eusebio Loiarte, Eustakio Zubieta, Saturnina Salaberria, Itziar Etxeberria.
ezazu jauna, gaitz guztietatik emai duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu egizari bakea eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea.
gozarazten digu aldez aurretik. Izan dezagula beraren laguntza, lur honetan zure ondasunak gozatzeko. Baita argia ere betikoak maitatzeko. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egun ederra, irako ezazula guztiok, bizipen guzti hauekin, konpartitu ditugu, eta jagoikoaren dedikazio emanez, ukera bat dugu, kantakin ezasakorik aurkazuekin. Dedika zaintza dela gainko guztiaduna gaita eta semean eta espiritu santuak. Zoazte